haserre gaude, eta nabaritzen da. Kabreatuta gaude, bai. Baina gure helburua argi baino argiago ditugu. Inork ez du lortuko gure mezuaren musika eta letra aldatzea. Ondo ezagutzen gaituzue. Ondo baino beto dakizue nola pentsatzen dugun. Eta garrantzitsuagoa dana, nola lan egiten dugun. Gure helburu bakarra, Euskadi da. Gurea da hurbileko politikagintza, 0 kilometroko politikagintza. Gu herritarren ondoan gaude, kalean, gure arrantzaleekin, gure arrantza kuotaren alde, industriarekin, bere lehiakortasunaren alde, enpleguarekin, bere duintasunaren alde, gure hezkuntza bekak berreskutaratzen alde. Ba, lan horretan egon gara gu orain arte, eta horretan egongo gara horrerantzean ere, JK Euskadiren alde, beti Euskadiren alde!